Egunon, gaur egun perfektu egin da. Ez fan mesedez, etorri balkoira berriro. Kontadotzu sekula teiatutik botanitzala. Zatik etza botaten zue? Ez da segura behiketara. Bizi nagoenean nenoztasun kasorik iten eta onilean nagoela ez da. Zuen kulpia dau dana. Zue jarro ez da zue kalian hortze ziken. Zuk ikusten dozta zu, lagundu mesedez. Ez dakizeatik jendeak ez duzten ikusten. Gaur iratzerri naiz teginok ez duzko azurik iten. Lagundu, mesedez, biobak aur datoz bazkaitera. Ni hemen nau, zure buruan ondiok. Zetan zabit, ez pentsa gore ikan nire zabertuko nahi zenik. Ni benben nau, zure buruan ondio. Zetan zabit, ni benben nau, zure buruan ondio. Ni benben nau, zure buruan ondio. Ni benben nau, zure buruan ondio. Zetan zabit, ez pentsa gore ikan nire zabertuko nahi zenik. Ni benben nau, zure buruan ondio. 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 Zetan zabit, ni benben nau, zure buruan ondio.